Kaixo, aste honetako adierazle ekonomiko garrantzitsuenak errepasatuko ditugu. Hau, aste ekonomia da. Langabezia tasa 5,7% jaitsi zen Euskadin urteko bigarren hiruhilekoan. 2008tik izandako mailarik bazuena. Langabeen kopuruak bera egin zuen emakumeen eta gizonen artean. Bilakaera positibo horrek lan merkatuaren sendotasuna indartzen du. Hobekuntza hori jarduera ekonomikoan ere islatu zen. Barne produktu gordinaren urteko hazkundea 2,2koa izan baitzen bigarren hiruhilekoan. Azken urteko hazkunderik handiena. Hiru hilabete arteko tasan 0,5ko gorakada lortu zen. Datu horrek euskal ekonomiaren bide positiboa sendotzen du. Panorama ekonomikoa zertxobait lausotu zuena prezioen bilakaera izan zen. Ekainean, KPIk gora egiten jarraitu zuen eta 2,8ra iritsi zen. Maiatzean baino 4% gehiago. Azpiko inflazioak ere gora egin zuen, 2,5tik 2,7ra. Hurrengora arte!